Aipena hogeita bi eta hogeita bat Akarra egirentzat, gaur berrogeita amabost urte. Urdun buelta eta ez ditu gaurkok, betiko gaspaldiko. Ez horixe, aspaldiko kontua dira hori. Egin esateta eskotan, eharra ikusitago batxik baino gaindi ikusteko garenak. Ez dudarik izan. Lehen biziko sakea iru jorentzat, Arratsaldeko seiak eta emeretzi minutu. Eta sakea atera du Irujok. Erki erantzun dio, arro-arro Aimarrek. Lehenbiziko piloteoa, ezkerrez jarria Irujo. Astinduz, Olaizola. Pilota polita ematen dikonek. Bai. Zuen inor kaitzakierik. Luze bik. Autaketaren egunean eta lehenbiziko pilota honek ere ez dut uste estatururik duenik. Ezkerka da, bikaina benetan iru jorena. Izan, luztegia izan dela abiatu. Erdiko epailea, bueno, lauterdiko arrastoa zaintzen ari denak. Eta dut badugu inguru horretan jarritako kamara bat. Eta lehenbiziko sake hau erantzunik gabe geratu da. Pisu handi hartu du pilota hor. Ez. Ez atzean geratu da. Baina ezin izan dio erantzun. Eta atera dituen biak oso gaiztoak, eh? Gaizto zehatu izkik. Bi sake biurrik eta gaizto gizan ditu. Oraingoan ere atzean geratuko eta ote da Irujo. Bai. Hori ere gaiztoa. Ezker Orman sartzerako jotzeko moduan izan da. Baina gehiegi zabaleratu du, lau eta huts. Eta hori berrizkia boterik ere ez du egin. Bost eta huts, eta hasiera benetan azkarra izan du finalak, oso azkarra ere. Eta orain bai aurrera egin du Irujok. Aimarrek txokora, Irujoren aukera, Ormamikoa ez osona. Luze, ezkerka da bikaina, jaso Aimarre, Irujo. Bolea, biurria. Moztu, jaso Aimarre. Irujo ezkerra irez, luze txokoan, jaman Aimarre. Eta gero gantxoa aparta, tanto ederra jokatu dute. Biek oso tanto ederra, eta orain honetan, ba, airearen bila joan da. Eskura etorri zaio, eta ongi moldatu da, sakeari. Ez du gurutzatu, arazorik gabe erantzun dio Aimarrek. Ezkerka da ederra. Irujok bildu, Aimar. Luze, barruan. Ongi Aimar, arro bere buruari denbora emanez, Irujoren gantxoak. Ez dio ez erregin Aimarri. Ireki ederki, Aimarrek punpalaster eraman. Irujo. Ordu aukera. Txokoan arro utzi du, garbi. Beste aukera bat. Gaizki. Bueno, ez behar bada inga ez behar bada. Ez behar bada inga ez behar bada. Txokotik txokora nahi eta joa izango da. Ez behar bada berak nahi dezala jotakoa ere, baina azkenean antxe lortu du behintzat. Erdira eta tanto. Propio ateratako izan alda erdira edo... Ez esango nuke. Indarra hundion atera du. Diru aparean zen eta orain bitanturen aldearekin ere diru aparean dago. Hori sake gurutzatua gaiztoa eta ezin eraman Aimarrek, lau eta bost. Eta lehenbiziko bederatzi tantuetatik sei sakez, lau Olaizolak eta bi Irujok, azken biak. Gaizko hori ere ederki. Oso ederki erantzun dio Aimarrek. Bolea luze orain Irujok. Beste sake bat. Gantxoa. Bolea oso indartsua. Azte zartala eman dion. Ikuskarria. Ikuskarria, bai.
Irujo ritmoa jartzen aide, velocidad jartzen aide, ondo markatzen aide, eta saque eskutan dula baino, hor aiduen zen ikik, Aimar. Bai, pilote ba, nabarmena intzen. Bai. Lehen biziko etenaldia, urdinari apuntatu diote baina. Ez dakit, nork eskatua, behintzat etenaldia, iragarkietara goaz. Nak, naiz eta emaitza pare parean joan. Olaizolak eskatutakoa. Atera du Irujok, sakea. Laburra baina ontzat eman dute. Gantxo bikaina Irujarena. Lehen biziko aldiz aurretik. Xavier, bai Koldo. Eta lauterdian oso ondo jokatzen badakiena, Inaxio Rondonea. Bazekina. Zuek partido luzeagoak egiten zen dituzten hauek baino. Guain kritikatzeko eta ongina, hori gaizkina, hemen askotzea errazago da. Partido berezia orain arte poz eta huts, orain Irujo aurretik. Bai, Irujokin ez dago sekulan galdu edo irabazi egiten aldu edo zineri, baino, bueno, ez duzu sekulan galdutzat ematen al partido, ez? Bosta utxe hasi da galtzen, baina bere pilota hartu duenean, ez bere pilota bakarrik. Bosgarren tantuan erabaki hartu du Aires altxateko saki eta sekulako ritmo sartu dio, ez? Ta bueno, hemen partido asko dago eta edozeinek irabazten aldu, ez? Baina bueno, ikusten da ze girua dagoen eta bai batzuek Aimarren alde, beste batzuek Irujon alde ze giro dago. Osatu partiduarekin. Vale, va. Juan Martínez de Irujo, zazpi eta bost aurretik, utxetik zazpira etorri da orain, eta zeinen ederki bihurritu duen. Ba, ez nik uste suerte pixka batekin, eh? Nik uste suerte pixka batekin, hor biltzea juntek, ezkerpatea biltzea, baino behar bezala gozatua, txapagaina eroidek eta oso bihurri eroidek hor, hildek ezkerpaeten. Beira, eh? Orba, zabaletik, kontrakan txantzituen bi oinak, baina ezin bihurriago jarri du. Pilota hori egiremateen pilotariek okerren izaten duten normalean. Golpe txarra asko hartu hori du. Eramandu Aimarrek, eskuinez eramateko moduan izan da. Zabaletik ongi bindu, Irujoren bolea, luzea. Eutxi Aimarrek, bere buruari denbora emanez, eta bikain jarriz. Rimo ikeragarri sartzen ari partidi, eh? Eta alde guztitatik maten, eh? Irujo, eh? Aimar, luze jokatuz. Gainean da, zabalean arro utzi du, airrapatu eta tanto Aimarrentza. Deja da, etzen berez gaizki egina, baina oso arrota indarri gabe. Baitu, batera indarri gabe. Eta gero botea hundi horre gainea, efektokin iman bazion. Zerresto alarri guen, baina... Zerresto bikaina, zazpitik hasi behar orain Aimarrek, baina bai gaizto jarri ere, bera gaukera, txokoan, jaso Irujok, Aimar, luze, eta tanto! Pilota zai asko eraman du txokoan Irujok, baina urrengoa are gaiztoagoa izan da. Bigarren berdinketa, hola. Sakez egindako izan da hau ere, sake gaizto asko ateratzen ari da Olaizola. Bost! Hori ere gaizto, eraman Irujok ederki, luze, zabaleratuz. Ederki bildu Olaizolak. Hori luze egia izan liteke, ba espada, neure ustez ere bai, ba espada sartu egin da Aimar. Zalantzan sartzea hobe. Earki pelota. Ezkerka da ederra hori ere. Eraman Aimarrek, Irujo. Bolea bihurria, jaso Aimarrek. Legezarrek ormabikoa, kanpora joan zaio. Ezker ormari indarra hundiegi eman dio. Bederatzi eta zazpi Olaizolak bitanturen aldea. Eta
Hau, Olaizola.